Primarioi data jartzea zen gaurko bileraren helburua eta Rubalcabak egin du proposamena. Lo hagamos en septiembre para las autonomías y las comunidades para las comunidades autónomas. Erkidegoetakoak irailean egingo dira, gobernuko presidentegaia hautatzekoak azaro amaieran. En un proceso que verá culminar a lo largo del mes de noviembre, preferentemente al final de noviembre. Barne hauteskunde irekiak izango dira, lehenengo aldiz, nahi duten guztiek bozkatu ahal izango dute. Estamos abriendo una nueva etapa en la política democrática española. Eta horri eman diote gaur hautagai posible garrantzia. Lo que creo es que hoy se abre un proceso de cambio histórico en la política española. Ez Eduardo Madinak, ez Patxi Lópezek, inork ez du momentuz izena eman nahi. Lo que toca es hacer política y yo voy a hacer política en Euskadi. Y a partir de noviembre estaré en Euskadi o Madrid. A partir de noviembre hablaremos. Hirugarren hautagai posiblea. Karmatzakon. Antes quiero hablar delante de. Bilera ostean hitz egingo duela dio, baina ez du argitzen zer esango duen. Berarekin batera 29 sozialistek hartu dute hitza ateak itxita egiten ari diren bileran, Rubalcabak proposatutako egutegia onartzeaz gain, ez da besterik espero, izenen dantza egon badago, baina momentuz ez dirudi publiko egingo dutenik. Ez da Rubalcaba beraren asmoak zeintzuk diren ere.